Belaunaldiz belaunaldi baztandarron elikadura ona izateko iturri bikaina izan da. Izan ere, gaur egun gure baserriek eta landa inguruneak oraindik kalitate handiko elikagaiak ekoizten eta eraldatzen dituzte. Gogoan izan behar dugu, bertako produktuak ekoizteak eta jateak gure elikaduraren jabe egiten gaituela. Landa ingurunea, baserriak eta paisaia zaintzen laguntzen digula, eta gure nekazaritza, abeltzaintza, elikadura eta ekonomia jasangarriagoak egiten dituela. Zentzu horretan Baztango udalak sektore hori bizirik irauteak duen garrantzia defendatzen duenak baztandarrok jakinaren gainean egotea eta sensibilizatu nahi ditu bertako produktuak jatearen garrantziaren inguruan. Hori dela eta elikagaiok geure eguneroko elikaduraren parte izateko helburuarekin zerrian halako baztan proiektua martxan jarri du. Gaur prestatu behar dugu maraguri baratxuri txuria, hau da, ajo blanco deitzen dena. Andaluziako plater bada, eta, baina guk zergatik ez, hemengo produktuekin prestatu behar dugun platera, eta, hau sartu behar gara, egiten. Udaberriko baratzea. Historian izandako gertaera nagusinetako bat nekazaritzaren sorrera izan da. Gizadian aldaketa itzuli ezinak, hazkundean, ekonomian, gizartean izan baitzituen ondorio. Prestatu behar dugu marrubien edo maragurien baratzuri txuria edo ajo blanco erten dena. Orden hortarako, maraguriak bihartugu, giltxaurrak jautzitugu 12 ordu ur pixka batean beratzen, 12 ordu lehenagotik, orain kenduko diogu ura hau, bai? Gero behar dugu baratxurie, lau bale, eta limoiaren zukua, ura, ozpina modenakoa erabiliko dugu, eta piper beltza. Orden, birrindu behar dugu ingrediente guztiak, orden iten alduzue, edo balime duzue Thermomix, edo berzenez batidoran, berdin. Bai? Orden, jarriko dugu maraguriak, denak elkarrekin imertugu birrindu guk. Marrubiak anitz potasio du. Potasioak presio arterialaren erregulazioan parte hartzen du. Giltxaurrak, baratxuriak, limoi zukua, bale, piper beltza botako diogu, gatza, modena, txorrito bat, ozpina, eta ura. Eskaba gehiago. Eta, hau dena, birrintzen dugu. Ikusten dugu testura nolakoa den.
pixka bat gehiago birrinduko dugu. Eta prest izango genuen multsionatzeko gure baratxuri xuria marrubiakin. Orain pitxer batean jarriko dugu eta multsionatuko dugu pixka bat batidorakin. Orden orain emulsionatuko dugu pixka bat olioarekin eta probatuko dugu aber gatza nola dagoen. Beharko du pixka gehiago. Bueno, loditasun gehiago nahi bali dugu eman, pixka bat olio gehiago bota, edo bertzenaz. Zuen gustokoa balime dago, ya está, prest. Orain, frigorifikoan sartuko dugu, zen hotz-hotza behar da zerbitzatu. Baltzenekien Virgiliok poeta erromatarrak marrubiak aipatzen dituela bere poemetan. Horrela, hementxe gure maraguri, baratxuri, txuria, hotz-hotza gastatzeko. Marrubizko baztango baratxuri xuria, osagaiak. 750 gramo marrubi, 4 baratxuri zizter, 150 gramo intxaur xeatu, 3 dezilitro ur, dezilitro bat olio, modenako ozpin zurusta bat, gatza, piper beltza eotua, limoi erdi baten ura. Hemen dugu baztango maraguri baratxuri xuria. Berez platera egiten da almendrakin, baina guk erabili dugu intxaurrak, hemengo produktua. Eta, bueno, ikusiko duzu ze freskotasuna eta ze bizitasuna ematen dien marrubiak baratxuri xuri oneri. Eta, bueno, udako beroak gainditzeko plater aproposa dugu.